Arratsaldeon, gaur Cristina Alfaro dugu hemen, zer moduz? Ongitazu. Oso ondo, eskerrik asko. Gaztelan Fundazioko kidea da eta fundazioari buruz hitz egiteko dago hemen. Eta zuen lanari buruz. Bai. Bueno, konta eguzu pixka bat, aurten da 30. urte hurrena, ez da? Bai. Eta nola sortu zen, ze nor bultzatuta eta bar? Begira, hori, esan bezala, duela 30 urte jaio zen Gaztelan Fundazioa. Orduan, bazen elkartea. Eta orduan hasi zen, hortik dator izena, helburua beti izan da, zailtasun gehiago duen jendeari lana bilatzen laguntzea. Garai horretan, zegoen dekretazoa zela eta baziren gazteak. Orduan, hortik datorkio izena, gazte lana bilatzen laguntzeko sortu zen eta gazteei zuzendua garai hartan. Orain, lagun batek esan zian, orain izena aldatu beharko zeniete, ze oraina izango litzateke guzti lan. Orain ez dira bakarri gazteak, zen gazteen artean batzuk badute, zaila dago lana aurkitzea. Lan eskaintza gutxi dagolakoz. Baina egia da, zailtasuna handiago dautela, ikasketarik ez duen jendeak eta gaztetan berdin gertatzen da. Orduan, gazten artean bai, baina ere bai gertatzen da, 45 urtez gorakoekin, horiek ere, segun eta ze bilakara izan duten, ere bai zailtasun handiago dauzkate, oro har emakumezkook zailtasun handiago dauzkagu, eta egia da, etorkinek ere badutela zailtasun handiagoak. Lana bilatzeko, ez aurkitzeko, esan dudan bezala zen. Orain badirudi pixkat lan merkatua pixka bat mugitzen ari dela, baina oain arte eta batez ere krisia jo zuenetik, bai. Orduan orain ez dira bakarri gazteak, horregatik aldatu beharko genuke guzti lan izenarekin. 30 urtetan, gauza asko izan ditu. Beti, helburua izan da, laguntzea batetik orientazioa egiten, hau da, banaka pertsona bakoitzarekin, ikusi zein den bere kasua, zein den bere egoera, ez bakarrik, bere bizi egoera. Nola dagoen, ez bakarrik zer egin duen, zer ikasi duen, baizik eta osasunez nola dagoen, bere atal guztiak. Eta hori kontutan harturik, saiatu laguntzen eta ikusten batzutan behar diozu lagundu beste etxea lortzen edo bera lasai egon dadin eta orduan bai has daiteke lana bilatzen. Ez baldin baduzu edo arazoak baldin badituzu etxearekin edo seme nerabe batekin edo alaba nerabe batekin, kolabo kasuak gertatzen dira, igual ezin da unerik egokiena lana bilatzen hasteko. Batetik da zerbitzu hori. Bestetik ere badugu beste bat, badelakoz jendea bere lan proiektua aurrera eraman nahi duela. Orduan hori aholkatzen autoenplegu aholkularitza ere egiten dugu. Pasaden urtean adibidez, 200 pertsonekin lan egin zuten aholkularitzako taldekoak. Eta hortik 6 lanpostu, 6 enpresa sortu ziren. Eta beti, batzutan pensatzen da ez, autoenpleoa guk saldu digutena da, emprendizaje eta badirudi oso perfil teknikoak izan behar direla. Gure kasuan, guk aholku horiek eman dizkiegu renta garantizatua edo kobratzen zuten jendeari. Zain nahi dut, gila da gorein gaur egun jende asko kobratzen duela, egoera ere aldatu delakoaz, baina eta posiblea da eta jende horiek ere aurrera eraman dezakete beren lanpostua. Gero, beste hirugarren zerbitzu bat bada formazioa edo tailerrak egitea. Zer nolako tailerrak, badibidez. Batzuk lana bilatzen laguntzeko. Gaur egun behar duzu informatika jakin kale da bale lana bilatzeko. Orduan, eta gero, jende askok ezaki, uste dugu oraindik, pentsatzen dugu oso zabaldua dagoela, baina hori ez da egia. Eta gainera beste batzuk ez dakite
gehien bat emakumezkoen artean ere bada, halako resistentzia bat zen pentsatzen dugu teknizismo horietarako ez dugula balio, orduan zaila egiten zaie, eta gero, segun eta zen egoeretan, ordenagailu bat izatea eta internet izatea etxean, ez da posible. Orduan, batetik, holako kurrikuluna egiten laguntzen diegu, edo erakusten diegu, posta elektronikoa erabiltzen erakusten diegu, lan-poltsetan, interneteko lan-poltsetan alta ematen erakusten diegu, eta gero hortaz aparte eta horrekin batera, horrekin lotua, gu gauden tokitik oso hurbil eta emausko traperoekin batera badugu gela informatiko bat. Eta orduan ara joan daitezke beraiek saiatzeko eta lana bilatzeko, eta beti hor dago pertsona bat bolondrez, baten bat hor trabatzen baldin bada laguntzen aldiola. Orduan, bestera, beste ikasketak edo formazioak, nola gainditu elkarrizketa bat, ere bai horren bitartez ere bai komunikazioa lantzen dugu. Eta gero badira beste halako tailerria pixkat sakonagoak edo teknikoagoak. Garbiketa, adibidez, nola da, enpresetan nola garbitu, edo beste bada, sukaldaritza edo sukaldari langile, eta hoiegia dira luzeagoak, formazio luzeagoak, eta gainera enpresetan praktikekin. Inbentu hori, ez da, duela urte asko, olako bat egin genuen, duela asko, baina asko, igual, 88an edo. Eta deitu genion programa horri aldapa. Eta zen hori hortan zen batetik formakuntza teknikoa, eta bestetik praktikak egin. Garai horretan etorkinak etortzen ari ziren, eta emakumezkeekin gertatzen zen, bazela hemen beharra edo langileak etxeetan lan egiteko, baina etorkinak etorri berriak zirenez, emakumezkoak behintzat, emakumezkoak etzekiten gure ohiturak. Batzuk kontatzen dituzte gauza, oso xelebreak, baina etzekiten zer zen labe bat, eta mikroguina ez da ere, edo patea, batek esaten zuen, jatetxe batean lanean hasi izan zela, eta al pate le quité todo, cuando vino mi jefe, esaten zuen. Botazula dena, orduan hori ikusita esan genuen, igual, bilatzen baldin badugu halako etxe batzuk, emakume batzuekin prest daudela erakusteko, horrela gero beraiek lanean hasten direnean beste etxe batean badute beste ziurtasun bat. Eta batez gehien bat hasieran horri holakoak egin genituen. Eta gero 30 urteetan asko gauzak aldatzen diren heinean, guk ere aldatu izan ditugu. Holako formakuntzarik ez da behar, ze gaur egun dauden emakumeak eta etorkinak eta etxeetan lan egiteko prest daudenak, badakitegu baina askoz gehiagoia, ez? Bai zaintzen, bai etxeko lanetan, eta bai orduan, baina orain, behar dira beste arlo batzuetan, horietan aritzen gara. Eta gero, beste lerro bada enpresak sortzea. Gure ikuspuntua da, guk pentsatzen dugu gizarte honetan ez dela bakarrik etekina edo dirutan pentsatu behar. Egia da, dirua behar dela bizitzeko. Baina bizitzeko, gero kontutan hartu behar da pertsona balore moduan eta batez ere lantegietan. Orduan ikuspuntu horrekin hasi ginen duela urte asko halako enpresak edo esperientziak sortzen. Orain, hasi zen adibidez, oraintxe ziklo mensajeria, bizikletaz banatzen dute posta eta paketeak, orain gehien bat paketeak eta horiek hasi ziren gaztelanen. Behiren dagoen atarpetxea ere bai, gaztelanen hasi zen, gero bere kasa joan ziren. Beste enpresa batzuk ere sortu izan ditugu, bai adibidez garbiketa enpresa bat, baina azkenean itxi behar izan genuen, badago danetarik.
konstruzio han ere beste bat sortu genuen, eta ere bai itxi behar izan genuen. Eta orain, gaur egun, eta gero beste bat oso proiektu interesgarria ere egin genuen, deitzen zela Casas Amigas. Garai batean, haurtzaindegietan ez zegoen toki nahikoa. Eta gainera, mundu guztiak ez zuen hori nahi, eta orduan ikusi genuen beste toki batzutan bazela beste esperientzia bat. Hau da, eta gainera bidena ematen zenuen ere bai lana beste emakume batzuei. Emakume batek bere etxean jasotzen ditu 3-4 ume. Horretarako aurretik egokitu behar zuten baldintza batzutan, ez edo zein, gela bat, ongi aire berritua, berogailuarekin, eta, zenetolako gauzekin eta 3-4 ume zaintzen zituen berak. Horrela sortu genuen, eta bazeuden, etxe ez batzuk, ez dakit, igual 10 etxe, hemen Iruñan auzoetan banatua. Eta oso harrera ona izan zuen. Zeren, gainera, zuk eramaten duzu, haurtzaindegian ume bat gaixotzen baldin bada, segituan esaten dizute, ez guarde behar duzu etxean, ze bestela gainontzekoak kutxatuko dizkizu, ez? Bai. Orduan, kasu honetan, gutxi zeudenez, erraxagoa da hori kontrolatzea. Orduan, bai, nahiko, eta gainera txikiak direnean, sozializatzea ongi dago, 2 urtetik gora, baina txikiak direnean, 4-5 nahikoa da, oso zainduta daude, ordutegia ere gurasoen arabera moldagarria da, eraman nahi baduzu, 10etan 3 arte edo, zen haurtzaindegiak edo badaute oso arautua hori guztia, normala denez, ez? Baina, eta horren arrakasta handia izan zuen, eta proiektu hori eraman genuen, eta gero orain jarraitzen du ez izen bera berdinarekin, nahi zoritzen izenaz, baina eta jarraitzen dute emakume batzuk, beraiek autonoma gisa jarraitzen dute lan hori egiten, adibidez. Eta zen, bai, polita, hasieran pixkat kontrobertitua izan zen, ez dakit nola zen, baina bestela ongi. Eta gaur egun baditugu batetik Transforma izeneko enpresa, inserzio enpresa da. Eta bere eginkizuna da, batez ere, zaindu pertsona dependienteak. Batzutan ere, pixkat garbiketak egin, baina gehien bat da hori, pertsona dependienteen zainketa. Eta gero, duela 2-3 urte ere, eramaten dugu edo kudeatzen dugu, Burlata eta Atarrabian dauden jubilatuen tabernak, bai Burlatakoa eta bai Atarrabiakoa. Horrekin zer egiten dugu? Gure enpresa horietan ematen diegu aukera zailtasunak duen jendeari lan egiten. Zen batzutan, beste toki batzutan, ez dute aukera hori ematen, ez? Baina, guk ere pentsatzen dugu, balorea da, pertsona orduan aukera horiek ematen ditugu. Ez ditugu, nahi ditugun guztiak ematen, baina, saiatzen gara. Eta Iruñerria mailan lan egiten duzue? Bai, Bilabesa iristen den tokiraino. Gehiago ez den. Guk lan egiten dugu, gehien bat etortzen zaigu jendea, zerbitzu sozialetatik. Orduan, askok eta askok kobratzen dute renta garantizatua, edo 7.800 eurokin, familia bat edo oso zaila da autoa izan eta mantendu. Orduan, Iruña eta Iruñerrian. Eta, hori 30 urte asko dira, eta lehen aipatu duzu krisia, hori nola afektatu, aipatu duzu ere zenbait enpresa itxi, zuek sortutako enpresak itxi egin direla, baina konta eguzu nola afektatu dizuen krisia? Batez ere, 2008an, ordura arte guk egiten dugu, oroar beti izan ditugu emakume gehiago bezero gisa, gizonak baino. Esan ez dut, zailtasun handiago dauzkagu emakumezkoak,
Orduan hori ere gure lanan nabaritzen da. Eta abuztuaren 31an gure lantokia gainera da hola, sabaia baxua dauka, pasabide estua, pixkatola, eta gizon afrikarrez bete zitzaigun. Gaina gizon puska horiek bakizunak diren, batzuk behintzat, beste batzuk ez, baina ordu ez, aki zerbait gertatzen ari da. Eta bai, urte hartan adibidez, jende asko etorri zen, lana bilatzen, lana bilatzeko laguntza eskatzen, guk ezin genuen, gu ginen denak eta orduan ezin genuen ere miraririk egin, orduan. Eta gizon afrikarroiek zer nortzu ziren, batez ere eta gehien bat, konstruzioan lan egiten ari zirenak. Gero, bai, egia da, konstruzioak zaneko ez, iraun zuen, bai, baina bertakoekin orain, eta duela urte batzuk, nortzu etortzen ari dire, hemengo jendea, 40-50 urtekoak, betidanik konstrukzioan lan egin izan dutenak, eta orain ja, kanporatu dituztenak. Baina lehenengoak kanporatzen lanpostutatik, gehien bat izan ziren etorkinak, eta konstrukzioan bakigu, gehien bat zirela, hori, Afrikako gizonak gehien bat, ez? Orduan, hor, ikusi genuen, orduan horrekin batera, eta horrengo urtean, zerbait egin behar da zen, etortzen zen jendea oso etxitua, eta horrein are gehiago, karo, urteak joan dira eta ez da inbeste, gauzak ez dira beruz joan. Baina orduan bururatu zitzaigun, balako liburuxka bat idaztea eta emakumezkoen 6 historiekin. Pixka bat itxaropentsu eta positibo. Pixkat ikusita, zein izan den beraien ibilbidea, beraiek zeozer lortzeko. Eta adibidez, zegoen bat, Carmen, Ekuadorrekoa, berak ikasi izan zuen, eta azkenean lortu zuen konstrukzioan lan egitea, eta gainera, oso, berak erabiltzen zuen kamion pluma, olako gauzak, oroar gizonezkoek erabiltzen dutena. Eta gainera oso ongi baloratu zegoen, zen, bera, txukunagoa zen olako gauzetan, adibidez, ez? Eta gero, murrizketa horiek ere, 2012an gu geuk gure egituran ere, somatu baino gehiago, bai, izan genituen. Baina, hori ez gara bakarrak, nahi dut hori guztietan, orduan. Aipatu duzun liburuxka hor daukagu, ez da? Bai, hau da. Ez, eta, polita, oso polita. Jagurra da, irakurtzeko, begira, hau da, Carmen. Bai, kamerara. Kamerar da, hau da gure, Carmen. Espero dut, baimena eman zigun hemen argazkitan ateratzeko, beraz, kameran ere ateratzeko pentsatzen dut baietz. Bakoitzari ere argazki atera genion, badire beste batzuk. Ellas construyen su camino, izenburua. Bai, ellas construyen su camino. Bai, motibatzeko eta, aldela erakusteko. Bai, batetik hori eta bestetik, esan dizudana gehien, beti, lan egin izan dugu, Julien ere, bai, izan zen oroitzen, honek ere lan handia egin zuen, eta ekarri zuen bere semea. Adibidez nola esan dizudan, hasiera baten Julien bakarrik zegoen hemen, orduan, lan egiten zuen, ahal zuen tokian, ze beltzak baldin dira zailago dute. Jo no soy racista, pero hori askotan entzun izan dugu. Baina, eta gero ekarri zituen bere semea eta bere iloba. Eta, gazteak ziren eta egokitzeko zailtasun handiak izan zituzten, bai batak eta bai besteak. Eta orduan, Julien, garai horretan adibidez, ez zegoen lana bilatzen egoteko moduan. Zegoen, semea eta ilobarekin egoteko moduan, besterik ez. Baina hori, ez den izuna, dira emakumezkoen historiak. Betidanik, hasieratik, gehien bat emakumezkoekin lan egin izan dugu. Hasieran hori izan zen pixkat pentsatu gabe,
baina gero ikusten duzu, zailtasuna, orduan, ere bai, zergaitik bakarrik emakumezkoak, pixka bat ere, beraierek ikus dezaten posiblea dutela. Orduan, gizonezkoan dako, badire olako, historia animatzaileak eta, non nahi, erraxago dute alde horretatik. Baina emakumezkoen gana dako, zailagoa denez, olako gauzak ere, beraiek ere, orain oso modan dagoen, empoderatzeko, ez? Pixka bat horrek. Eta 2008tik nabaritu alduzu egoera aldatzen ari dela, hobetzen, jende gutxiago, gehiago, nola ikusten duzu? Begira, 2008tik aurrera, 2008an ez dakit nik zenbat jende pasatu zen gaztelanetik, baina 2012an 4.000 pertsona baino gehiago pasatu ziren. Egia da, gero, 2012an ere murrizketa sakona izan genuela eta orduan hurrengo urteetan ezin genuen horrenbeste jende atenditu. Baina, joan zen urtean adibidez, gure zerbitzuetatik, ia 2.400 pertsona pasatu ziren. Nik uste dut, gauzak aldatzen, ez dakit zer esan. Ez dakit zer esan. Bai, aldatzen ari dira, baina oberantz ere pixkat kakotxartean jarriko nuke. Lana mugitzen ari dela, lan eskaintzak, bai, baina ze lan eskaintzak, zen baldintzetan. Horretzen dena prekariedad laboral, egia da. Orduan, bai, baina 2 orduko lana enpresa batentzat garbitzeko, ez? Ez dakit, 4 bulego garbitzeko. Horrekin ezin duzu bizi. Iruña, eta, dozentokitan, baina Iruña oso garestia da. Orduan, bai, jende asko lanean ari da, baina zein baldintzatan. Eta gero, astebete ez baduzu lana, baina gero, ez badute, enpresak edo ez badu behar, ez dizute berritzen kontratua. Orduan, aldatu, ez dakit. Nik uste dut guk denok, gizarteak, aldatu egin behar dugula. Eta, gainera hori esan duzuna, perfilak ere normalean etorkinak dira. Krisia batez ere nabaritu da hortik, hasiera batean hori gazteentzako elkartea zen, gero fundazioa eta gero ere hori zuen publikoa edo lan egiten duzuen jendea ere hori, perfil hori. Bai. Aldatu da, pixka bat esan dut orain, ez da, etorkinak izateagatik, ez, etorkinak, baina etorkinen artean, adibidez, emakumezkoak, gizonezkoek bataz beste batzuk joan izan dira, itzuli egin dira, beren sorterrietara, hemen lana zaila dutelako aurkitzea, emakumezkoak gelditu dira, eta emakumezkoak berriz ere ari dira lanean etxeetan. Duela 10-15 urte etorri zirenean paperik gabe lan hori egiten zuten, eta gero pasatu lan hori egin ondoren egon dira ostalaritzan, garbiketetan, hoteletan, eta orain berriz ere daude horietan ez dituztela hartzen, eta berriz ere daude interna moduan adibidez etxeetan lanean. Claro, paperik gabe etortzeak hori ere oraindik zailtasun handiagoa beraientzat eta zuentzat, hori lagundu ahal izateko. Zorionez, ez dago horrenbeste jende paperik gabe, baina dagoena zailtasun handiago dauzka. Zen, lehen adibidez, begira ez dizut esan, guk ere egiten dugu bitartekaritza lana, hori gero, oroitu, horritarazi. Paperik gabe, lehen 2012 arte, adibidez, etxeetan lan egiteko, etzen beharrezkoa kontratu egitea, astean 19 orduko lan egiten baldin bazen. 20 ordutik aurrera, bai egin behar zela kontratua. Orduan, bazegon hor, irtenbidetxo bat,
Behintzat, dirua lortzeko, eta azkenean, igual, familiarekin harreman ona baldin bazenuen eta beraiek ere laguntzen zizuten kontratua egiten eta paper guzti horiek azkenean lan egiteko baimena administratiboa lortzeko. 2012an beste lege bat atera zen, hori esaten dizut, hori etxeetako servizio domestikoan eta orduan derrigorrezkoa zen kontratu edo alta ematea seguritate sozialan, naiz eta hilean ordu bete lan egin. Orduan horiendako guztiendako itxi da aukera hori. Bestalde, gero, guk adibidez, egiten dugu lana gehien bat diru laguntza publikoarekin. Orduan, baldintza batzuk bete behar dira. Eta oso gutxietan uzten digute lan egitea paperik gabeko jendearekin, gure kasuan. Orduan, zaila da. Beste zailtasun bat, orain esaten da, egia da aukera gutxiago dutela formaziorik ez duen jendeak. Baina badugu, jende mordo bat formaziorik gabe. Eta gainera batzuk ezin dute lanik egin, hau da, paperik gabe, daudenak. Baina horiek ere ezin dute formaziorik egin, zen horretarako behar dute hemen egoteko baimena, zen horiek dira inexistentes. Orduan, ezin dute ez da formakuntzarik egin. Orduan, batzuen ez du, guazen aprobetxatzera, ze gainera aukera gehiago duzu lana aurkitzeko, 3 urte behar dituzte hemen gero baimenak izateko, 3 urte horietan, sartu eta egin dezatela halako formakuntza potentea. Badire, enpresa batzuk ez dutela aurkitzen, batez ere teknikoak eta holako kontrol numerikoak eta holako gauzak. Beharra hori dago, guazen prestatzera, baina zaila da hori guztia antolatzea eta administrazioa beti oso poliki joaten da. Eta zuen egunerokotasuna nolakoa da? Zure egun normal batean zer egiten duzu? Zer egiten duzue? Danetarik. Danetarik. Nire kasuan adibidez, esan dizut, bitartekaritza lana. Bitartekaritza lana egiten dut, hau da, ni arduratzen naiz, familia batzutan behar dute norbait bere etxean lan egiteko. Bere etxean batez ere gehien bat bere guraso edo zaintzeko, ez? Orduan, nik batetik egiten dudana da behar hori bildu eta bestetik nik elkarrizketak izaten ditut arlo horretan lan egin nahi duten emakumeekin. Ere bai, hortaz aparte laguntzen diet, kurrikuluna begiratzen, ia zerbait gehiago behar duten, eta horren arabera, igual, zerbait ikasi behar baldin badute, esaten diet, igual, egiten alduzu hau, edo beste toki batzutan izena eman, ez bakarrik itxoin gu deitu arte, zen agian ez dugu sekulan deitzen. Eta nik hori, harremanetan jartzen dut, bata eta bestea. Eta begira, joan zen astean izan zen. Emakume batek deitu zuen eta nahi zuela, behar zuela, zaintzaile bat. Eta nik bidali nizkion 2 kurrikulum. Bat zen biak emakumeak, bat Errumaniakoa eta bestea Morokokoa. Eta asteburua pasatu zen eta astelehenean postaz bidali zen jo. Ez duzu beste inor, zen, niri ahizparekin ados jarri behar dut eta ahizpak baditu prejuizioak ez ditu elkarrizketatu nahi. Eta, nik guk bilatzen dugu profilak ez nongoak diren, ez? Baina, saiatuko naiz, hori baldin bazen astelenean, joan zen asteko astelenean, ostegunean edo bidali zidan posta bat, esanez. Errumaniako emakumea elkarrizketatu dugu, eta nire ahizpa eta biok gaude pozez xoratuta.
oso jatorra iruditu zitzaigun, bai hasieratik, orduan, pozten naiz. Eta pozten naiz zergaitik, ez bakarrik lana bilatu delakoz, baina gure lanean, nirean behintzat, kaleko jendearekin nagoela, bai telefonoz edo, batzutan baditugu prejuizio eta estereotipo haunitz. Orduan, kasu honetan, pozten naiz, zen gainera, begira, ikusi duzu, Rumania, ezin gara fidatu telebistan ikusten dugunaz. Hemen, esalda telebistan ikusten dugunaz, bai, baina zekotan ez. Egia da, zen bestela zenbaten digutelako berri tremendoak eta erromaniarrak ez dakin zer, besteak ez dakin zenbat. Eta ez, pertsona guztiak ez gara berdinak. Eta lau gaizto txar direlako ezin duzu zabaldu. Orduan zen bai, eta orain behar dute, zen hori zen astebururako, eta orain lanegunetarako ere behar dute, eta ere bai elkarrizketatuko dute Marokoko emakumea. Grazia ondo. Orduan, niretzat da sekulako poztasuna. Ez bakarrik lortu dutelako beraiek lana eta, lana edo behintzat diru iturria, baizik ez duzu, ere ikasi egin behar da, eta pixkat zabaldu. Bai. Baina, niri ere gertatu zitzaidan behin, duela urte asko, etorkinak etortzen ziren, eta emakume bat etorkina, Ertamerrikarra edo etorri zen, eta pentsatu nuen, lana bila. Eta lan bila zatoz. Eta esan zian, ez, behar dut ilapantzaile laguntzaile bat, nik badut ilapaindegi bat. Eta esan nuen, bai, ikasten dugu asko egunero, asko. Irekita egon behar da. Oso irekita, eta batzutan ez zara konturatzen, baina, irekita egon behar da, eta gero, pixkat, erne zen, olako hankasartzeak egizatzen aldituzu, nik horrekin, esan, kasu horrekin, baina, Eta oraintxe bertan, zein da ikusten dituzuen behartasun handienak edo zeintzuk dira zuen lehentasunak? Beharrak, begira, beharrak, ez gureak, guk lan egiteko, ez, baizik eta ze behar ikusten ditugun oroar, jendeak aukera gehiago izan dezan. Orain, oso beharrezkoa da lan egiteko tituluak izatea, ez? Halako ikasketa batzuk edo bestela, orain badaude, zertifikaus de profesionalidad esaten zaiona, ez? Eta batez ere bidez indarrean sartuko da, atzeratzen ari da, baina indarrean sartuko da laizter, egoitzetan, zaharren egoitzetan, eta lan egiteko ezinbestean hori izan beharko duzu. Hori egiteko behar duzu ikasmaila, batxillerra behar duzu. Emakumeen artean batxillerra asko eta askok ez dute, eta etorkinen artean are gutxiako. Izango dute haien ikasketak, baino ez daude ez dituzte homologatuak edo konbalidatuak. Baino ez dago oso zaila dute ikasketa horietara iristea, zen egin behar dituzte proba unitz, eta gainditu, gero ikasketa horiek egiteko. Eta dagoen formakuntza eskaintza, Nafarro Enplegu Zerbitzuak ematen duena, gehienak dira bigarren mailakoak, nivel 1, nivel 2, eta orduan behar duzu ja batxillerrekin sartu. Gazteak, adibidez, gazteendako, gazteek askok eta askok kalean gelditzen ari direnak, horiek ez dute batxillerra. 50 urtez gorako jendeak oroar esten dute, gero, esan zu ez, nik bai, baina jende asko eta askok ere ez du bere garaian lan egitea erresa zen, ikasketa lau letrak ikasi ondoren, lanean hasi.
Orduan, lanean hasi izan dire, eta orain lanik gabe daude, eta gainera oso oinarri txikia dute, eta zaila dute. Orduan, formakuntzan adibidez, nik uste dut, bai, egin behar dela ahalegina. Gero, zer gehiago, oraindik, eta asko hitz egiten da, konziliazioari buruz. Baina hitz egiten da, baina gero gauzatu gutxitan. Guk duela urte batzuk izan genuen aukera, emakume bat, edo bi, segun eta zen nolako diru laguntza lortzen genuen, kangura bat kontratatzeko. Osa, kangura, esaten genuen, gure kangura. Hain zuzen ere, emakume asko, bereik daude edo bakarrik, edo naiz eta gizonarekin egon, baina bereik dira seme-alaben zaintzaileak. Orduan, lana aurkitzekotan orduan bai, uzten aldute semea edo alaba senarrarekin langabezien baldin badago. Baina bestela, baldin bada ikasketa batzuk egiteko, askotan, beraiek ez dira ausartzen hori eskatzera, eta beraiek daude beren seme-alabekin. Orduan, ezin dituzte olako tailerrak edo egin. Orduan, guk kontratatu genituen, eta etortzen ziren, adibidez hori gertatzen da asko, emakume afrikarrekin. Ez Afrika osoarekin, Afrika oso handia da, baina batzuekin. Orduan, guk egiten genuen, goizez ikasketa saio horiek, eta genuen gure kangura, emakume bat, ume horiek zaintzeko. Holako erraztasunak eman behar dira. Eta gainera ez dugu pentsatu behar, zerbitzu hori egunero erabili behar dutela. Ze batzu ez dugu, bai, jarri dugu, baina gaur etorri dira bi, atzo ez, izan behar dugu gara oso malguak. Eta gero, lana lortzen dutenean, batzutan ere soldata horiekin ezin duzu zuk pertsona bat kontratatu duzu lan egiten duzun bitartean umeak zaintzeko. Baina begira, gure kangura bat izan lehenengoa izan zen, oso esperientzia polita. Orduan argitaratu genuen liburua, orduan ezin genuen sartu. Baina berak Marlen du izena. Guk egindako kontratuarekin lortu zuen bere semea ekarri. Zen, semeak eta ekartzeko, amak, kasunetan amak, egon izan behar du kontratu bat, ez dakitalako berme bat eman behar du, ez? Orduan, ekarri zuen, lortu zuen semea ekarri. Gero, berak, semea gainera oso ikasle ona izan da, eta berak ere ikasi zuen eta atera zuen, grado eskolarra edo, atera zuen. Orain, semea, bezakit, gradu bat bukatu du, bere asmoa da unibertsitatera joatea, eta Marlenek orain atera dira azterketak udaletxean etxez-etxeko zerbitzu postua ateratzeko. Prestatu da eta zerrendetan oso toki honean gelditu da. Holako itinerarioak edo ikusten ditugunen, zerbait, gure lanak zerbait argumentu du. Holako gauza pozgarriak. Bai, oso lan garrantzitsua egiten duzuena Gaztelan Fundaziotik. Eta, espero dugu lan gutxiak geroz eta gutxiagoa izatea, jendea beharrik ez izatea, baina eskerrik asko Xaloan hau gurekin konpartitzeagatik eta egiten duzuen guztiagatik. Bai, zuei ere, aukera hau emateagatik. Beste bat arte. Bai, agur.